dela 2 aste berri txar bat jaso genuen, Ekail Lersundiren heriotza, Ondarroako gaztearen heriotza. Gaur honek transexualitatearen inguruko eztabaida berpiztu egin du eta gaur Krisalis Euskal Herria elkartetik Edurne Kotxekin egoteko aukera dugu. Arratsaldeon, Edurne. Bai, arratsaldeon. Bueno, eta ongi etorri. Pixka bat gaia edo testu inguruan kokatzeko, nor zen Ekai barkatu Lersundi? Bai, Ekai Lersundi Ondarroko gazte bat zen. Krisalis Euskal Herria familien arteko familian sartu bat zegoena, bere gurasoak bertan partaide ziren eta dira. Eta Ekaiek transitoa edo etxean esan zuen ondala urte bete, nola sentitzen zen, eta etxekoek oso ondo hartu zuten, babes guztia izan du, une oro, bai etxean, bai institutoan, baina, gazte hauek jasaten duten presioa oso handia da, eta, tamalez, hartu duen erabakia hartzea bultzatu zuena, ez? Gurutzetako ospitalean tratamendua jasotzeko esperoan zegoen, eta horrelako egoeran dauden gazte asko daude Euskal Herrian. Bai, Euskal Herrian erkidegoan egiten diren politikak eta Nafarroan egiten direnak desberdinak dira. Ekairen kasuan, bai, gaur egun oraindik ere erkidegoan transexualitate egoeran dauden ume eta gazte hauek oraindik ere enfermedade mentala izango luketen bezala zehatzen dituzte, hartatzen dituzte, eta psikiatriekin eta psikologoekin egin bat dituzte hainbat saio, eta orduan beraien beharrak asetu arte, baina bete asko pasatzen dituzte. Eta hori, batzuetan gaindituak sentitzen dira, eta, urte bete gondo zen Ekai horren esperoan, eta ez zuen jaso horrenik. Behar zuen tratamendu hormonala, ondik jaso gabe zeukan urte bete zain egon ostean. Gainera, inkonplexua den adin horretan, eta esan duzun moduan hori presio handia izan zen azkenean ere batzutan ingurukoek errealitate hori ulertzeko zailtasunak dituzte, ez? Bai, esan dute leheno, inguruan familiak berehala esan zioten berdin maiteko zutela, eta babes osoa eskaini zioten, berehala sartu ziren Krisalis Euskal Herria familien arteko familian, berehala ezagutu genituen, eta, Ekai kontent zegoen alde horretatikan. Baina bai, garai zailak dira, adin zaila da, adin hortan gaina parekoek zer esaten duten eta desberdin izatearen kontzientzia hori ez da erraza eramaten. Gizarteak oraindik asko markatzen duelako zenolako gizon izan behar dugu, zenolako emakume, eta zer izan behar dugun hanketartean horrelako gizona izateko eta horrelako emakume izateko, ez? Horretan bai badagoela bidea handia egiteko, pausu asko eta handiak egiten ari gara, bai kolektiboek eta bai instituzioek. Egia da Nafarroan pauso erraldoiak eman direla, sekulako lana eginda eta sekulako emaitzak izaten ari gara instituzionalki, baina hain oraindik etortzekoak dira. Familiaz gain, bere ingurukoek aipatu ditudanean ere ikastetxean hor sartzen dut, ze azkenean ere ikastetxean formakuntza egokia jasotzea garrantzitsua da, ez? Bai, hori da. Eta, guk Krisalis Euskal Herria elkartetik pentsatzen dugu, bai, oso garrantzitsua dela transexualitate egoeran dauden ume hauei berehalako asistentzia bat ematea eskoletan, eta nolabait koltsoi bat bermatzea, ez? Beraien ikaskidei formakuntza txiki bat emanez, beraien irakaslei eta baita komunitate osoari garrantzitsua da hori, baina aratago joan behar dugula uste dugu, eta formakuntza hau ikastetxe guztietan eman beharra dago. Sexologia, sexua edo identitateak eta landuko dituen gaia txiki-txikitatikan irakusten badiegu aurrei, ez dago gero gizartean arazorik egongo.
hain erreza da, gu gaur egun oraindik ikasmaterialetan neskak alua dutela eta mutilek zakila dutela erakusten digute. Eta soilik esaldi batekin konponduko genuke afera hau. Eta batzuetan, esaldia izango litzateke, eta batzuetan badaude zakila duten neskak eta mutilak eta bulba duten mutilak. Eta horrekin gure haur guztiek identifikatuak sentituko lirateke. Hain erreza da, baina borondate falta badago, eta bai protokoloak badaude, garrantzitsuak dira, baina haratago joan behar dugu. Bai, hizkuntza simplea dela eman daiteke, baina azkenean hor dagoen esanahia ez, Hori da. bai, eragin handia izan dezake. Hori da. Eta zeintzuk dira aurkitzen dituzten arazo nagusienak? Bueno, umeta normalean, normale hitzatzeko gustatzen ohikoa den jarrera bat izaten da, txikiak direnean onartuak izaten direla. Txikitatikan transexualitate goran dauden ume hauek onartuak izaten dira, inguruko umeek hala ikusi dutelako txikitatikan, eta adibidez nire alabak 2 urtetikan erabiltzen zituen soinekoak gonak, eta bere inguruko ume guztiek horrela ezagutu dute, eta beraz ez dute ulertzen bere izaragatik, ez gona jartzeagatik, soilik bere izaragatik eta gero adierazi duenagatik neska ez denik, ez? Nire alabak ze behar du maitatua eta onartua izatea. Hoxe, soilik bakarrik. Ume gazte hauek, umetxo hauek, 10 urteak arte hori da behar dutena. Bai familia, bai eskola, bai komunitatea bere inguruan dagoen jende guztiak diren bezala onartuak eta maitatuak izatea. Neska denez, nesken komunetara sartu ahal izatea. Adibidez, binarismo honetan egokituak gauden gizarte honetan, edo neska edo mutil zaren, beraiek hortan egoten dira, hortan kokatzen dira, eta hori eskatzen dute, ez? Nire alabak beti eskatu du nesken komunera sartzea, txiki-txikitatik, hitz egiten etzekien momentutik hasi zen eskatzen hori. Onartua izan da, eta zoriontsua da. Zer gertatzen da, iristen diala 10, 11, 12, 10 ez, pixka beranduago, gorputza garatzen hasten diren momentu horretan, hasten direla kezkatzen, ez? Onartuak jarraituak izaten ote diren edo ez, bai. Eta hor kezka bat sortzen zaie, eta horra erabakitzen hasten dira, nolabait garapen hori moztutzea, blokeatzea, hormonazio baten bitartez. Hemen Nafarroan, gaur egun orain onartu berri da transit ez barkatu hori Kataluniakoa da, transbide arretarako zerbitzu berria, non guztiz despatologizatzen den transexualitatea eta psikiatraren figura ezabatu egin da. Haurra hauek joango dira, edukadore batek hartatuko ditu, bere beharrak entzungo ditu, eta zuzenean behar horien arabera tratamendu hormonal bat ezarriko zaie. Hori da sekulako aurrera pausua. Orduan, hori adibidez EAN horinik ez da lortu. Pendiente daukaten zerbait. Hori da. Eta orduan, zer da, oso ongi azalduzu, baina nondik hasi behar da? Nondik hasi behar dugu gauzak aldatzen? Dagoeneko aurrera pausuak ematen ari ditugu, eta baina oraindik asko dago egiteko. Bai, zu konturatu zaitez, orain arte ez dela onartua izan. Transexualitatea goran egon diren aurra hauek inoiz ez dira onartuak izan, sozialki. Hau da lehenengo benaulaldia, onartuak izaten ari dara etxean, orduan, hori aurrera pauso handi bada. Orain arte, orain dela 10 urte, inkluso 5, onartezina zen horrelako realitate bat mahai gainean jartzea. Bai dagoela aurrera pauso handi bat. Nafarroan bertan hezkuntza departamentuak protokolo bat onartu zuen, duela urte pare bat, non transexualitate kasuak hartatzeko protokolo hortan pausatzen dire
ze pausu eman eta nola lagundu babestu, ez, ume horri, familia horri. Baina lehen esan bezala, ez, kasu horietatik aparte, kasu horiek ez dauden eskoletan ere errealitate hau dagoela mahai gaineratu behar da, eta ikasgeletan beharrezkoa zaigu hezkuntzaren bitartez normalizatzea. Bai. Bai, azkenean gizartean empatia lantzea, ez? Jakitea, errealitate hau dagoela. Errealitate hau dagoela jakiten duen orok ulertu dezake eta onartu dezake. Ez baldin badakizu ezin dezu onartu, bai. Ez jakintasuna. Hori da, bai. Eta instituzioen aldetik, hori da daukagun erronka, ez? Instituzioak hartu beharko lukete testigantza hau, ez? Testigu hau, eta realitate honen berri eman, ez bakarrik ikastetxeetan, profesionalen artean baita ere. Ez jakitasuna handia dagoelako profesional guztien artean, bai. Bai, gizartean, orokorrean. Orokorrean, bai. Mila esker Edurne etortzeagatik, gurekin tartetxoago egoteagatik, eta ongi izan. Bale, eskerrik asko.